Pues, vale. Hasiko gara orduan. Egunon eta eskerrik asko Euskal Mendizale Federazioaren deialdi honetara etortzeagatik. Ni Gorka Garzon naiz, Euskal Mendizale Federazioko komunikazio arduraduna. Eta gaur aurkezten dizuegun proiektuaren koordinazioa ere nire esku egon da. Mahai honetan nirekin batera daude Álvaro Parro, hortik atzean Kepa Ortiz Urbina ere, Laboral Kutsaren ordezkari gisa. Laboral Kutsa MF-ren babeslea da eta proiektu honen bidelaguna ere bai. Bestalde, gurekin dago Asier Sarasua, Codesyntax enpresaren izenean. Haiek garatu dute MF Mendiak aplikazioa eta proiektu hau gauzatzeko ezinbesteko lana egin dute. Egunon, gracias por acudir a esta convocatoria de la Euskal Mendizale Federazioa. Mi nombre es Gorka Garzón, actualmente soy el responsable de comunicación de la Federación, pero además he sido la persona encargada de liderar el proyecto. Marca tú. El proyecto que hoy os presentamos. Me acompañan en la mesa Álvaro Parro, Kepa Ortiz Urbina anda por aquí también, representando a Laboral Kutsa como patrocinador de la EMF y partner de este proyecto. Por otro lado, Asier Sarasua, en nombre de la empresa Codesyntax, empresa que ha desarrollado MF Mendiak y que ha sido también la persona responsable de este proyecto. Gaur, Federazioarentzat eta Mendizale komunitate osoarentzat garrantzitsua izango den zerbait aurkeztu nahi dizuegu. Urte asko daramatzagu gure mendietako igoerak erregistratzen. Esan daiteke mende bateko tradizioa dela. Erregistro horiekin batera ulertzen dira mendi lehiaketak eta mendietako buzoiak, postontziak. Biak gure historiaren parte dira. Eta gure mendizaleon nortasuna ulertzeko ezinbestekoak. Azken urteotan, federazioaren digitalizazio prozesuan murgilduta gaude. Ez da lan erreza izan. Izan ere, 40.000 mendizale baino gehiago biltzen ditugu. Baina bidean konturatu ginen federazioaren digitalizazio hori ez zela nahikoa. Mende bateko tradizio hori errespetatuko zuen tresna bat behar genuen, baina aldi berean gaur egun mendia bizitzeko, eta gure igoerak erregistratzeko dugun modura egokitua. Horren emaitza da EMF Mendiak, Euskal Mendizale Federazioaren aplikazio ofizial berria. Batzuk jada ezagutzen duzuen aplikazio bat da, guk bilatzen genuenarekin bat zetorrena. Eta Codesyntaxekin egindako akordeari eta Laboral Kutsaren babesari esker, gaur aurkeztu dezakegu Federazioaren app ofizial bezala. Decía que hoy os queremos presentar algo que para nosotros es muy importante, tanto para la Federación como para la comunidad mendizale. Llevamos muchos años con algo muy nuestro, como es el registro de las ascensiones, sobre todo en el concurso de los 100 montes. Es parte de nuestra identidad, pero también veíamos que se necesitaba dar un paso adelante. Hace unos meses empezamos a darle vueltas a cómo hacerlo, y de ahí vimos que no solo era digitalizar por digitalizar, sino hacerlo bien y con una herramienta que de verdad nos sirviera. De hecho, desarrollamos un proyecto de aplicación, pero vimos que había algo ya en el mercado en lo que podíamos apoyarnos, construir desde lo aprendido y no desde cero. Por eso hemos apostado por Mendiak, una aplicación que ya funcionaba, pero que encajaba con lo que queríamos y que gracias al acuerdo con Codesyntax y el apoyo de Laboral Kutsa hoy podemos presentar como la app oficial de la Federación. Hau guztia azaltzeko edo behintzat, modu errazean ulertzeko bideo txiki bat grabatu genuen joan den astean. Para las personas que no conozcan Mendiak y para aquellas que se sumarán a EMF Mendiak, la semana pasada grabamos un pequeño vídeo que explica cómo podemos empezar y algún detalle más que mejor lo vemos. Badakizue hemendik aurrera Mendiak aplikazioa Euskal Mendi Federazioaren aplikazio ofiziala izango dela? Hilabete batzuk lanean eman ondoren gaur aurkeztu dezakegu EMF Mendiak. Hemendik aurrera Federazioaren aplikazio ofiziala izango dela. Horregatik, Kalamu Mendira igoko gara, aplikazioak nola funtzionatzen duen azaltzera. Irantxe osoroz gain, Mendi Biltzarreko zuzendaritza batzordeko kidea, Codesyntax enpresako hainbat kide ditugu gurekin. Haien enpresa izan baita aplikazioa garatu duena. Asier, azgaitezen hasieratik, zer egin behar dugu EMF Mendiak mugikorrean instalatzeko? Errazaga, lehendik aplikazioa instalatuta baldin badukazu, lehenengo aldiz instalatzen baldin baduzu, azkematen prozesua berdina da. Dendara joan, zure aplikazio dendara joan, eta azkeneko bertzioa deskargatu behar duzu. Errazak aurkituko duzu, ze izenaz gain MF-ren logotipo ere azaltzen. Eta hurrengo pausua zein da, altan ematea, ez da? Bai, lehenengo zure apelide edo Google kontuarekin erregistratu behar zara, ondoren MF-ko datu basarekin zure profilan lotu egingo dugu, horrela, federatu esateak dituen abantaila guztiak aktibo geratuko dira. Orain, azaldu jese guze labur-labur zer eskaintzen duen aplikazioak.
Orain arte ezagutzen zenuten aplikazioaren oso antzekoa da, eta beraz, erabiltzeko oso erraza. Eta bere funtzio nagusia da, mendi igoerak erregistratzea. Ondoren zure historia kontutatu ahal izango duzu, estatistikak eta ez beste hainbat datu, eta hori bai, ezinbestekoa da GPS aktibatuta edukitzea igoerak automatikoki erregistratzeko. Aizu, Asier, hemen lehiaketak eta erronkak agertzen dira. Bai hori da, alde batetik daude erronkak, hor mendizale guztiek hartu dezakete parte, eta gero daude lehiaketak, lehiaketa ofizialak. Eta horretarako bertan parte hartzeko federatuta egon behar zara, eta erronka gutxi batzuetan ere bai. Eta horregatik da garrantzitsua, federatuta baldin bazaude, mendiareko aplikazioko kontua federatu txartelarekin eta federatuen datubasearekin dute. Esan beharra dago, egin lehiaketa aplikazioan dagoeneko egin daitekela, baina hori bai, ofizialki datorren urtarriletik aurrera hasiko dela. Hori da, orain aso dagoeneko dituzuen egoeren historia aplikazio berri nora ekarri aztertzen ari gara. Aiba, eta hau zer da? Hau da, nobedeetako bat. Mendigoera bat erregistratu ondoren, urrengo mendizaleak igoera berretsi egingo du. Eta hori bai, aukera hau bakarrik azalduko da, lehiaketa ofizialetan eta federatuntzan. Konta iguzu zer iruditzen zaizuen eta partekatu beste mendizaleekin ere. Euskal Mendizale Federazioen ero berri bati hasiera ematen dio. Eta espero dugu zuek ere aplikazio gustora erabiltzea. Eskerrik asko ere gure babesleari, Laboral Kutxa. Hau posible egirenatik. Bueno, pues a partir de ahora EMF Mendiak será la forma de registrar las tensiones de manera oficial y, por tanto, de participar en los concursos de montaña. Como habéis visto en la parte final del vídeo, esta app tiene algo que para nosotros será muy importante, conectar el pasado con el presente digital. Y por ello cada cima la validará la siguiente persona que suba a ese monte. Al final es una forma de llevar al mundo digital lo que de alguna u otra manera hemos usado durante muchos años con los buzones. Esta opción estará habilitada para los concursos y algunos retos, pero no para cualquier ascensión. La aplicación conserva y actualiza algunos aspectos que la hacen además una herramienta muy social. Hemendik aurrera, EMF Mendiak izango da igoerak modu ofizialean erregistratzeko bidea, eta ondorioz baita mendi lehiaketetan parte hartzeko ere. Bideoaren amaieran ikusi dizuenez, aplikazio honek guretzat oso garrantzitsua zen zerbait lortu du, iragana eta egungo mundu digitala lotzea. Horregatik, gailur bakoitzeko igoera hurrengo mendizaleak berretsiko du, gailur horretara iristen denean. Azken batean, urte luzez mendietako buzoiak erabiliz egin duguna mundu digitalera ekartzeko modu bat da. Aukera hori mendi lehiaketetan eta erronka batzuetan bakarrik egongo da erabilgarri, ez igoera guztietan. Gainera, aplikazioak betidanik gustuko izan ditugu hainbat ezaugarri mantentzen ditu, eta aldi berean, izaera sozial handiagoa ematen dioten funtzio berriak ere gehitzen ditu. Ahora cedo la palabra a Álvaro Parro, de Laboral Kutxa, quien, como ha comentado, más allá del patrocinio, ha sido pues, un partner del proyecto. Bueno, egunon guztiei. Guretzako placer bat, hasteko eta behin. Bai zure aurkezpenean, bai bideoan, eskerrak eman dizki guzue, baina nik uste dut aldrebez izan beharko litzateke. Hau da, guzuei eskerrak ematea, hainbeste erraztasuna jartxeagatik eta guri proiektu honetan parte hartzaile bat uzten izateagatik. Izan ere, da adierazle bat gure gizarte konpromisoarekin eta proiektu bat non lotzen dira guretzako oso garrantzitsuak den kontu batzuk, jasangarritasuna alde batetik, berrikuntza bestetik. Gu normalean proiektu askotan gaude sartuta, baina proiektu honetan guk defendatzen ditugun balio asko lotzen dira proiektu bakar batean. Hori dela eta, zuk dakizunez moduan gorka, gure akordioa izango da epertaineko akordioa, aplikazioaren garapenak eta aplikazioaren aktualizazioak garatzeko. Como os decía, tanto en la presentación que has hecho como en el vídeo, pues hemos recibido las gracias y creo que en este caso somos nosotros los que tenemos que dar
las gracias a la Euskal Mendizale Federazioa y a Codesyntax por dejarnos ser parte de este proyecto, un proyecto que une pues algunos de los valores que continuamente defendemos, como puede ser la sostenibilidad, como puede ser el deporte o como puede ser también la innovación. Y bueno, en ese sentido, pues ser parte de este proyecto es un auténtico placer. Además, pues como es un proyecto en el que nos habéis dejado ser parte y hemos sido un poco cómplices en todos los pasos que se han dado, pues hemos pensado que no es un proyecto a corto plazo, sino es un proyecto a medio plazo y bueno, pues nuestra idea es estar ahí pues para seguir con las actualizaciones, con los desarrollos y con las mejoras de esta aplicación. Nada, un sorionak oso handi bat. Eskerrik asko, Álvaro, Kepa. Sí, como decías, es un apoyo a medio plazo, eso es algo que también quiero remarcar, no es un apoyo puntual, es un apoyo a medio plazo y además con la voluntad de que vaya más, quizá, quién sabe. Codesyntaxen izenean Asier Sarasuak aplikazio berri honen zetasun batzuk azalduko dizkizuet. Bueno, ez dute, egunon, lehen eta behin. Ez dut aplikazioa osorik azalduko, ez da pasentzu hondirik hor daukazuen, deskargatuko duzu ez baduzue lehenago deskargatu eta bertan ikusiko dituzue aukera guztia, ez da? Bai, baina nola lehen ez dugu jarri orain, baina... Bueno, orduan esaten nuena, ez dute osorik azalduko, baina behar bada, beraiek ja aipatu dituzten pare bat kontu ere gainetik aipatzeko aprobetxatuko dut, baina lehenengo eta behin, eskertzak amaierarako lagatzen dira, baina nire ustez kasu honetan garrantzitsua da hasieran aipatzea, bai federazioaren eta Laboral Kutxaren laguntza bide guzti honetan. Eta batez ere, euren konfiantza proiektu honetan, lehendik ere martxan zegoen proiektu honetan sinestearren, eta bide berri honetan, lankidetza proiektu honetan bide lagun izatearren, ez da. Lehendik ere bazegoen mendiak, Gorkak ere aipatu du, hau da 10 urte dituen aplikazioa da, 2016 urtean sortu genuen, eta gure helburua, gure enpresa teknologikoa da, interneteko garapenak, webguneak, aplikazioak eta egiten ditugu, bezero mota askorentzat, baina tarteka egiten ditugu, ikerketa proiektuak, gure gustukoak direnak bai ikasteko eta bai gure zaletasunak eta sustatzeko. Eta lantaldean, mendizale gutxi batzuk gaudenez, orain dela 10 urte bururatu zitzaigun aplikazio bat egitea, batez ere mendi igoerak erregistratzeko. Hau da, ikusten genuen, merkatuan mendizaletasuna oso zabalduta Euskal Herrian, baina horrelako produkturik ez zegoela, eta behar bada euskaraz produktu gutxi zeudela Euskal Herriko mendien inguruko informazioa ematen zutenak, ez? Eta, horrela ginen txikitik, eta harrezkero 10 urte egin ditugu, ez? Helburu nagusia horixe esan, mendi igoerak markatzea, hau da Euskal Herriko mendien katalogo bat ematea, oinarrezko informazioarekin, hau da, ez da entziklopedia bat izateko asmoarekin ez da jaio, eta gero, izatea alde batetik erronka puntutxo bat, erronka batzuk gehitu mendizaleei, mendizaletasuna sustatzeko, partekatzeko aukera, komunitate bat sortu mendiaren inguruan, horrelako beste aplikazio batzuk, eta federazioak bere aldetik ere lan egiten dituen esparruak dira horiek, ez? Eta mendizaletasuna gainera eta aplikazioa pixka eraman genuen ehun mendien lehiaketak daukan filosofia horretara, ez? Hau da, ehun mendien lehiaketaren helburu nagusietakoa da Euskal Herriko mendi eskualde, bailarak ezagutzea, mugitzea, eta horixe esan nik uste dut buruan geneukan mezua, ez? Ze mendi ditu Euskal Herrian, eta ni baldin banoa asteburua pasatzera Elizarra ingurura, ze mendi ditut inguruan, eta nolakoak dira, interesgarria dira, igoko ditu, zein igoko dut, zein igo daiteke gaztetxoenekin, horrelako informazioa ematea. Eta horrela jaio zen. Eta gutxi gora bera, harrezkero 10 urtean asko aldatu da, batez ere teknologietan nola aldatzen den, eta mugikorreko aplikazioak nola aldatzen diren, eta garapenak, eta etengabe jarraitu dugu aldaketak eta eguneraketak egiten, baina beti ere, pixkat,
helburu eta bide horrekin, ezta? Eta Gorka eta federazioa etorri zenean duela urte bete inguru gutxi gara, 8 hilabete, 10 hilabete, gurentzat izan zen oso albiste pozgarria lankidetza horrekin jarraitu ahal izatea. Batez ere, azken hile hauetan egin dugun aldaketa izan da federazioarekin eta federatuen datu basearekin lotzeko prozesu hori. Mendiak erabili dezake edozein mendizalek, baina mendik aurrera federatua denak lotu dezake bere mendiakeko kontua eta aplikazioa federatuen datu basearekin. Federazioarek datu basearekin. Eta orduan guk badakigu norden federatua eta norresten federatua. Eta federatua den horri beste eskaintza batzuk ere eskaintzen dizkiogu, ez? Batez ere lehiaketa ofizialetan parte hartzearena, eta etorkizunean hau lehenengo urratsa besterik ez da, baina aipatu duzuen bezala epe ertaineko luzeko proiektu bada, eta asmoa da hurrengo urteetan lehiaketekin lotuago dauden gauzak gehitzea, izen emateak ere aplikazioetik egin ahal izatea, lizentzia, hainbat kontu etorri daitezke hurrengo urteetan, ez? Joango gara bidea egiten. Oraingoz dagoena da, orain arte mendiaken geneukana, pixkat diseinu aldatuta, ikutu batzuk eman da, federazioaren logoa sartuta, izena ere aldatu diogu, lehen mendiak zen. Orain EMF mendiak da, deskargatu daiteke bai iPhone eta bai Androidetarako. Eta horixe da, edozein tokitan gaudela, azalduko zaigu inguruan ditugun mendien mapa, ze mendi dauden, hor markatzen ditu zeintzu diren 100 mendien lehiaketarako direnak, iragazi egin ditzakegu balorazioaren arabera, gertutasunaren arabera, altueraren arabera, hainbat parametroen arabera antolatu ditzakegu mendiak, aukeratu ditzakegu ez ditugunak igo, jakitzeko zein falta egiteko zera. Ero aukeratu ditzakegu, markatu ditzakegu gogokoenak, ero zeintzu dira balio dutenak, federazioaren ehuneko berezi bat dago federazioaren 100. urteurrenean egin zena, zeintzu dira lehiaketa horretarako balio duten mendiak, eta azken baten mendien katalogoa da, horra saltze zaigu bai mapan edo zerrendatuta, zerrendan azalduko zaigu ze distantzietara dagoen, garaiera, hauek dira nire gogokoak, bihotza saltzen da, eta barrez, balorazioa ere horra saltzen da, eta azken baten mendien katalogo bat. Eta gero, mendiak igotzeko, hau da, markatzeko ero erregistratzeko aukera. Handutz gailu horrean baldin banago, hor gehi horri ematen diot, eta gehitu dezaket momentuko argazkia, balorazioa, nire balorazioa, eta bar. Eta GPS-aren garrantzitsua da, batez ere gero, guk GPS-arekin detektatzen dugulako, ia pertsona hori benetan handutz tontorrean dagoen edo ez dagoen. Eta orduan baldin badago, markatzen dugu, hau benetan handutz tontorrean egon da. Izan daiteke GPS ez baduka konektatuta, behar bat ez dugu esaten ez denik egon, ez? Baina GPS zigilua daukatenak behintzat ziurtatu dezakegu momentu horretan, ordu horretan, handutz tontorrean egon zirela. Gorde, eta orduan azaltzen da, orain egin dugun berrikuntza horietako bat, ez? Gorkak aipatu duena, eta oso polita iruditu zitzaigun federazioak proposatu zigunean, betiko orain dela 100 urteko postontzien eta txartelen hori orain modu digitalean egin ahal izatea. Eta orduan azalduko zaigu, hor azaltzen da nire igoera, nik handutzere igo dut, eta nire handutzeko igoera jaso du Gari Araolazak, Club Deportivo Gorka. Hau da, hurrengo mendizaleak. Eta horrek funtzionatuko du, ni mendi batera iristen naizenean, begiratuko du nor den mendi hori igo duen azken federatua, jasoko dut virtualki bere txartela, eta bere txartelean azalduko da Asier Sarasuak batu du zure txartela, eta nik utzi egingo dut. Nire txartela, nire izena bizenekin, eta nire klubaren izenarekin. Eta hurrengoak jaso egingo dut, eta jasotzen duenean, nik jasoko dut jakinaz pipik, Gorka jaso du, ez da gizien menditaldeko zerak, erabiltzailea jaso du zure azken igoerako txartela. Orduan, ez dut uste asmoa denik paperezko zera hori eta postontzien zera bertan bere usterik, honek ez du besteak kendu behar. Baina, erabiltzaile berrientzat eta batzuetan zera hau lagungarri izan daiteke, ez? Eta nik uste polita dela batez ere, ibilbide historiko horren jarraipen moduko bat egiten duelako. Eta horixe da batez ere, gero aplikazioak ematen diguna da gure mendi ibileren historiko bat, edo estadistika batzuk, ezta.
horra azaltzen da, federatua naiz, ero ez naiz, aukera emango digu federatua baldin bada, federatu kontuarekin lotzeko, eta federatua ez dana mendizaleari azalduko zaio botoitxo bat, federatu nahi, eta beti izango du aukera hori, federatua hori da lehenengo aukera, eta bigarrenean, ja hori federatua da, lotuta dauka bere lizentziarekin, datu basebiak lotuta ditu, eta orduan azalduko da, hor, federatua dela, noizkoa, eta oinarrizko informazio bat. Honek ez du momentuz, ez ditugu ekarriko federazioaren datu baseko datu sensible guztiak. Ekartzen duguna da bakarrik, ze klubetakoa den, eta lizentzia ukan ero ez. Eta gero, estadistikak, ez? Zenbat igor egin ditut, zenbat mendi dira, mendien katalogoko zenbat mendi igo ditu, zenbat metro igo ditu, eta hainbat estadistika gehiago, urteka, lurraldeka, nun abin, Gipuzkoan, Nafarroan, Bizkaian, Lapurdin, nun ibili naiz batez ere, ez? Mendien katalogari dagokionez, katalogoko Euskal Herriko 3.000-2.500 mendi inguru daude, gehi, extra, nola deitzen dira, hauek katalogan daudenak, egun mendien lehiaketarako balio dutenak, baina Euskal Herrikotik kanpokoa direnak, Pirinioak eta Sierra Nevada eta Cantabria, León, denak daude katalogan, eta beraz, egun mendien lehiaketa egiten ari denak, hor ditu mendi guztiak igo eta markatu alizateko. Eta hurrengo urratza, lehenengo urratza hori izango da. Ja, parte hartu daiteke modu ez ofizialean egun mendien lehiaketan, hor daude mendiak eta jendiak markatzen ditu, eta hortik egin daiteke jarraipena, datorren urtetik urtarriletik aurrera, hau ja bihurtuko da, ofizial egun mendien lehiaketan parte hartzeko modu ofizialetako bat. Aplikazioa deskargatu, bertan gehitu, eta ikusiko dugu gero nola bidaltzen ditugun datuak federazioaren eta egun mendien anaidiaren datu basera eta bar. Eta hau pixkat oso modu orokorrean. Ez dut oso ondo ulertu berresteko prozesu hori, hala, zuri izten zara tontor batera, eta aurrekoa zein izan den hori nola txekeatzen da, aplikazioa ireki, eta hor ze prozesu egin behar da aurrekoa zein izan da jakiteko. Bai, mendizaleak ez du egin behar ezer, automatikoki agertuko zaio, hau da, mendi batera igo eta bigarren formulario da, hori da mendia markatzekoa, eta gordetzen duen momentuan, hemen ez da ikusten prozesua, baina bideoan ikusi da, automatikoki urtetze zaio mendizale horri, nik igotzen baldin badut, niri azalduko zait, aurreko mendizalea zein izan den. Begiratzen dana da, izan behar da bakarrik ehun mendien lehiaketako mendietan, hau da, mendi txikietan ez du prozesua martxan jartzen, eta federatuentzat. Hau da, ehun mendien, handutz ehun mendien lehiaketako mendia da, baina Ibarko Ilordo ez. Ilordon ez da sortzen, baina handutzen da. Zure igoera registratzen duzunean? GPS-arekin, federatua banaiz eta GPS-arekin erregistratzen baldin badut, hori gordetzen da datu basean, eta hurrengoari federatua baldin bada eta GPS-ari desregistratzen baldin badu, hau da, etxetik egiten baldin badut prozesua, ez du balio. Baina benetan mendire igotzen baldin banaiz eta GPS-a aktibatuta baldin badukat, gordetzen goaz, igoera ofizialak zeintzu diren, eta bakoitzari ematen diogo aurrekoa. Eta bigarren kapa jarriko dugu ere, argazkia eta geroxeago... Hori da. Bai, ehun mendien lehiaketan modu ofizialean parte hartzeko, karo, GPS-ak batzuetan ez du funtzionatzen. Mugikorrak ez duelako, eta nik igo dut bine mal eta ez dit funtzionatu. Baina nik nahi dut horra saltzea, ez? Orduan, hor jarriko dugu prozesu bat, argazki igotzen baldin bada, eta pixkat begiratu beharko dugu. Ezinbestekoa izango ez ere kasu honetan, GPS-az badabil argazki bat egitea tontorrean, ez zure argazkia, baina postontziaren, berez bertan geratzen delako datu guztiak, orduan honekin iztu, eta gero ja, estaldura dagoenean, ja lotuko da irudia edo argazkia eta igoerari. Eta gero beti geratuko da, orain arte bezala, anaidiko buruaren orain ere horrela egiten da. Bai, hori ez dugu esaten, baina zer gertatzen da igoera bat egiten badugu, baina gero ez dator beste mendi sale bat berrezteko. Lehiaketa ofizialetan, gure asmoa da klubeko profilak sortzea, haiek izango dira nolabait arduradunak berrezteko igoera hori, eta gero ez bada posible, anai nagusiak, ehun mendien lehiaketaren kasuan, anai nagusia edo beste erronketan federazio bat edo klub bat izango da berreztuko
denak. Bueno, eskerrik asko Asier. Zueri. Beraz, hemendik aurrera, nik mugikorrik gabe mendira joaten banaiz, ez dut mendi hori gordetzeko aukerarik izango. Argazkirik edo petesorik ez dut izango, beraz ez da modurik egongo mendi hori erregistratzen. Ondoren nik etxean ordenagailuan edo mugikorrean. Bueno, aplikazioan gorde daiteke, hau da, etxetik ere gehituko daiteke eta zure historikora joango da. Jendeak askotan hori egiten du. Gauean etxera iristen denean, markatzen ditu, arratsaldean igo dituen, goizean igo dituen mendiak. Eta hor agertuko dira. Eta norbere estadistiketan agertuko da. Hori gero, modu ofizialean nola bideratuko den, hori pixkate egongo da prozesu bat. Ez dugu apurtuko orain egiten dugunarekin, baina bai, etorkizunean ezinbestekoa izango da aplikazioan egitea. Aitzinen ezinbestekoa zen, postontzira joan eta utzi txartela, ezinbestekoa izango da aplikazioaren bidez egitea, baina prozesu bat deko horretik eta badaude pertsonak gehien agian kostatuko ditzaiokena erregistro hauek egiteak mugikorren bidez, orduan prozesu bat egingo dugu, baina gure asmoa da bakarrik aplikazio ofizialen bidez. Orain ere badago, federazioak badauka igoerak eskuz igotzeko datu base bat, intranet bat, eta teorian bertan igo behar dira mendien lehiaketan parte hartzen baldin baduzu, han jakinarazi behar duzu, eta bertan gehitu mendi igoerak. Baina jende askok ere hori ere ez du erabiltzen, eta behar bada papel baten apuntatzen ditu, eta gero klubera doa, papela ematen dio klubari, klubak bidaltzen du. Gaur egun ere nik uste daudela 3 batzuk pixkate ofizialagoak, beste batzuk bakoitzak alduen moduan egiten du. Eta nik uste dut, hau dala beste erreminta bat, eta gutxinaka imaginatzen dut. Urte batzu beharko direla hau dena bideratzeko, baina... Pues nada, eskerrik asko. No sé si tenéis alguna pregunta más, beste galderaren bat. Ez? Bistako da honek, beharko du gehiagoen proaktibitatea. Bai, hori bultzatu nahi dugu, proaktibitatea, eta ekimen gehiago etorriko dira ere aplikazioaren batera. Mendietako lehiaketa izango da bat, baina gero zireun lehiaketa ere izango da. Ia ze aurkeztu genuen proiektua, gero kontinuitate izango du, baina katalogo berriarekin. Eta gero beste asmoak ere, zentenario txiki aipatzen dut ere prentsa barran, zentenario txiki da badaude mendi batzuk, familiarrak direnak, orduan, sortuko dugu ere lehiaketatxo bat, txikitxoekin, familia gisa egiteko igoera hauek. Eta, beste kontu batzuk ere etorriko dira, baina ja komunitate bat sortu nahi dugu, gure asmo nagusia. Komunitate sortu, mendiak eta federazioaren inguruan. Gaur egun zenbat erabiltzaile dituen, eta pentsatzen honekin bultzada handia emango zaiola baita ere, aplikazioari. Bai, orain ikusiko du, gezurra dirudi, baina gure datuen arabera behintzat, uztaila ez da mendizaleen, jendea gehiago dabil mendian, udaberrian, martxoa, apirila, maiatzean, gero udan jendea beroa dela eta ondartza dela, pixka jaitsi egiten da eta berriro udazkenean berriro aktibatzen da. Izan ditugu 35.000 bat deskarga, 10 urteotan. Aktiboak momentu honetan 5.000 inguru ziren azkenengo urtean, eta batzuk aktibo izango ziren orain dela 10 urte, eta gero utzi dute, batzuk. Orduan, 40.000 federatu dira, ez dakiz egunekok. Adina ere muga txiki bat bada kasu batzuetan. Asmoa da aplikazio ofiziala gisa, denok izatea gure mugikorren aplikazioa. Nafarroko federazioarekin aldako elkarlan bat edo horre ikusi direzue? Bai, hor prentsa barran ere, prentsa barran azaltzen dut nolabait, lehiaketa ofizialerako jarriko dugu modu bat bere haiek partea dezaten, hori bai, baina bakarrik lehiaketa ofizialetan. Euskal Mendibiltzarreko akordaren barnean jarriko dugu mekanismo hori, ez federatu, MF-ko federatu gisa, baina bai, federatu eta, eta iparraldeko mendizaleak ere, iparraldekoak, napartarrak. Bestela, ikusiko dugu etorkizunean, momentuz gure aplikazio ofiziala da, eta ongitorreak dira denak. Lehiaketa ofizialean parte hartu izango dute, nahi duten ebaintzat, Naparrek, hori bai. Bakoitzak erabakiko du hori, Gipuzkoako Mendi Federazioak
ateratzen badu lehiaketa bat eta bere oinarrietan edonor parte baldin badu, ondo. Hori bakoitzak jarriko du bere araudia edo bere oinarriak. Eta gero ere azaldu dugu, abuztuan jarriko gara martxan ere lehiaketatxo bat, laboral kutsaren erronka txiki bat. Azaldu zu nahi baduzu. Bueno, oso erronka erraza, aprobetxatuz aplikazioarena eta guri izena, gure lehenengo, gure laboral gure izena, lehenengo letra hasitako mendi bat igotzen baduzu, registratu eta laboral barkatu betetzen duzunean, oparitxo bat, mendiaren inguruko oparitxo bat izango duzu uste dute azaroan banatzeko, ez da? Asmoa da azaroan. Anaiaren egunean banatuko ditugu. Hau da, izango da erronka txiki bat. Erronka federatuentzat, eta bere arauekin. Federatuentzako, besterik ez. Hori da, apur bat gorka esan duenagatik, lotura sortzeko eta komunidadea sortzeko federazioa eta federatuen artean. Datu babesagatik ere, oso importante ere, aplikazioak datuen kudeaketa hori federatuentzat errazagoa da. Lehiaketa eta erronken inguruan, berba da, aplikazioak lehendik ere erronka batzuk proposatzen zituen, igo Euskal Herriko 10 mendirik garaienak. Ero igo provintzia bakoitzeko ez dakiz eman mendi. Eta horrelako erronka jarri izan ditugu, mendizaletasuna eta pixka sustatzeko, eta beti mendi berdina igotzen ibili beharren. Eta azkenengo 2 urteotan Gipuzkoako Federazioarekin ere erronka berezia jarri ditugu Gipuzkoako mendien artean. Eta orain datorrena da pixkat, erronkak eta lehiaketak bereiztea. Lehiaketa ofizialak zeintzu diren eta erronkak. Eta lehiaketak izango dira. Erronka batzuk ere. Eta erronka batzuk ere, laboralena bakarri federatuentzat izango dira. Baina gero, aparte, erronkak ere sortu ditugu eta behar bada Gipuzkoarekin egin dugun bezala, Bizkaiko Federazioak, ero Nafarroako Federazioak proposatzen baldin badu, Nafarroan erronkak egitea, Nafarroako ez dakiz mendi igotzea, edo Arabako 10 mendi altuenak igotzea, horrelako erronkak ere sortu. Gipuzkoan polita izan zen, iaz 1000 urte betetzen zituela, eta orduan Gipuzkoa hitza osatzen zuten 8 mendiak, igo behar zen eskualde bakoitzean mendi bat, ez? Ez dugu kopiatu ezer, ez? Kopiatu ezer, ez? Ez, baina han ez etorren bat hitzarekin, zan G azte zan bat eta I azte zan. 8 letra dituen ez Gipuzkoak, egin genuena da, eta 8 eskualde Gipuzkoak. Orduan, eskualde bakoitzean mendi zehatz bat, igo behar zen. Andarto, Biandi, ez dakit zeintzu ziren, baina 8 mendi zehatz, kasu honetan beste... Katalogo osotik zein mendi. Eta horrelako erronka txikiak azalduko dira bidean, jarrituko dugu horrelakoak antolatzen. Honekin listo, eta orain animatza jendea aplikazioa deskargatzera, eta ikusiko dugu elkar mendian. Bai. Argazki bat